Niko n'explica gozo de chocolate. Chokolatea Mexikotik ekarri zen eta eran egiten zen. Honetik kakao arbolak da, kakao arbolatik kakao frutua hazten da. Hau da, kakao bat olako usin izaten da, eta hau da berditxok egatzen. Arratu eta zikatu egiten da. Hiru pausadas, bat, bi, hiru. Bat, hasi zekarratu eta zikatu egiten. Gero zaina, makina baten sartzen da eta gaztetxik hazten da kakao. Makina baten sartzen da? Da, beste makina batetik ateratzen da kakaoaren hautza. Eta kakao? Eta kakao gure. Eta hirugarren pausua? Hirugarren pausua, hemen da txokolati ine. Eta txokolati egiteko bida, kakao hautza, kakao gurina daka. Da azukrea. Txokolati eran erojana laikein. Gandoz, hiru mota txokolate bat abalda beste zurixe eta beste esniaz marrin. Txokolati da ona gaztetu egiten dau, minbiziari kontra egiten eta jontzantzako ona da. Nikon atarako kakao. Baina ez da lentzun. Nikon atarako kakao. Ups. Nire akuste. Esan useintzeko bedai. Zamarra sartu da. Mamen da. Zamarra has probado. Geratuko. Zer dauke irati horrek espadok azukre? Irati behi. Itxai bizkat, Eria kakao naturala. Ez dauka azukre. Zikusiko da. Harekin txokolate marro y txokolate baltos de txokolate. Oigan, zergatik norek ekarri dau. Chupao. Honek dauko kakao gurina, azukre, eta esne kondensatu. Eta oso guztia. Hau bai guztien kokatzen honek zer dauke, Esto
Basko azukleri, hori da benetan, horrekin egiten da txokolate hauek, horrela zeitzen da. Hau bai, Gau etxarra. Gau bai, baina gau egia. Irati. Pesan? Babixen desnion kolako. honek dauke. Agotza. Gorina. Azukrean. Dasnea. Gure manera. Gustau gantzen da? Txokolatia zineban sartu neban nolako oso baten da zineban torri. Torri, gano. Txokolatia. Zer, da hori lehenengo ipitzezu urtzen hor, hartzezu. Hartzezu olako peseta batean. Gero sartzezu olako base baten. Da gero sartzezu egon mikroondasen da urtzen da eta gero botatezu araseka txarroran da zer jane. Cuéntame, ¿sabes? Hor, irati ipitzen da, baina papela idatzita dago? Irat, zure izena, hor aspizan ipitzen dago irati. Ez, txokolatia dago. Txokolatia zein da dago? Da zela egin duzu hori? Hau, haitxekiban. Lagundu dut azu aitzari? Letrak esan emiko zuzen ez da, zeuriak. Hori, txokolate usu behitzen da. Gustatzen txokolate itxi. Txokolate itxi? Eitxia. Eitxi gaixo. Bai, armozeta, egunero armozeta bat. Lehenengo zumuta horre txokolati eratu. Zer naitane? Zein txokolati guztiak behizten? Ez nionko namarroi.